Kaixo, arratsaldeon, nire izena Igor da, eta gaur Donostiatik gatoz, informatika fakultatetik, eta gure taldea da Erresait. Esan duen bezala, robotekin lan egiten dugu, eta gaur pixkat erakutsi nahi dizuegu zertan lan egiten dugun, ez? Kaixo, zeintzera zu? Kontuz. Nire izena naho da, eta robot humanoidea nahi. Humanoidea? Hor atzeko zure lagunak ez bezala, zangoak eta besoak dazkazulako orduan, zer egiten dakizu? Baldakizu ibiltzen? Noski baiet. Baina baldarra naiz eta kosta egiten zait oreka mantentzea. Lekuetara joateko teleoperazioa erabiltzen dut. Igorrek esaten dit ze mugimendu egin. Ni ere baldarra naiz naho. Tira. Erakutsiko dugu nola mugitzen dan naho, eta lehenengo aukera bideo baten bitartez adieraziko dizuegu, zer nolako koreografiak egin daitezkeen bakarrik motorrei posizio desberdinak aginduta. Oso kurioso geratzen da, oso ikusgarri, eta bideo baten bitartez erakutsiko dizuegu. Tai chi egiten du. Ikusten duzue, hitz egin ere. Tai chi egiteaz gain Makarena ere dantzatzen du, baina beste egun baterako utziko dugu hori. Naho, esan duzu teleoperazio bidez mugitzen zerala, baina ikusten duzue Igorrek ez daukala telekomandorik, normalean teleoperaziorako urruneko komando bat erabiltzen da. Gure kasuan egiten duguna da nahok imitatzea Igorrek egiten ditun keinuak. Probatuko dugu naho? Erakutsiko diegu gure publikoari? Animatzen zera? Hor bideoan esan dugu batzutan kalambre ematen diola egia da, batzutan geratzen da. Zer egingo dugu? Jarriko zaitut niri begira. Mugimenduen kontrola aktibatuta. Oso ondo, perfecto. Aktibatuta zaude. Zer erakutsiko dugu? Neri begiratu. Neri. Nun nago. Polita naiz, kasu ingo diazu? Bai? Ez? Ez diazu kasurik egingo? Ez da egia izango. Altxa, eskuineko besoa. Oso ondo, dislepsiarik ez dakazu. Ezkerra. Gora. Eta, hau palabez? Oso ondo. Guazen pixkat ibiltzera. Poliki, erori gabe. Eman bira eskuinera pixkat. Oso ondo. Eta trabeska nola ibiltzen zeran erakutsiko duzu? Ezkerretara adibidez? Bale, nahikoa. Badakigu koldarrek baino ez dutela atzera egiten, baina atzera egingo duzu? Atzera? Ez dezu nahi, etzera koldarra. Oso ondo, oso ondo. Tira, sudurra ikuteko duzu? Claro, sudurrik ez dakazu. Makurtuko gera pixkat, honezkio, berotuko zinan eta.
Oso ondo, nao. Kasu egin didazu. Egun osoan ez bezala. Oso ondo. Muxurik botako duzu, edo bostekoa, maidazu bostekoa. Mugimenduen kontrola desaktibatuta. Oso ondo, nago, oso ondo. Bueno, teleoperazio egiteko hor Kinect kamera bat daukagu, umek jolasteko eta erabiltzen duten horietako txisme bat, eta horrek sakonera mapa bat ematen digu, sakonera mapa horretatik igorren eskeletoa eratortzen dugu, eta hortikan igorren beso, lepo eta zangoen posizioak identifikatzen ditugu, robotari agindu berdinak emateko. Bai? Simple. Hola, esan da, simple. Bai? Zerbait gehiago eskatuko diogu robotari, bai? Zer gehiago erakutsi nahi dezu nao? Ze abilezia gehiago dauzkazu guri erakusteko? Ba, bertxotan ere egiten dut. Bertxotan? Ena izame txartzailuz bezain abila baina tira ondo moldatzen naizte. Proba ingo dugu, eman aurrera pauso bat. Zein izango da ariketa? Puntua jarriko didazu edo oinak emango dizkidazu? Aukera ematen badidazu, oinak emanda egingo dugu ariketa. Bota lau oinak orduan. Beharko, franko, pasatzeko direlako. Berriz. Beharko, franko, pasatzeko direlako. Beharko, franko, pasatzeko direlako. Ta? Ondo ulertu aldizut? Kostata, baino bai. Ondo. Honekin herrietan segitu beharko, la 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 franko, oraindik ere latzak dauzka pasatzeko, munduko txapelketak bertan direlako. Oso ondo nago, etzera ametxar zailuz, garbi utzi dezu, baina tira, potorik ez dezu egin, behintzat. Tralala, kantatu dezu tartean. Zer? Nekatu naiz, Ara. bateria agortzen ari zait. Atxedena hartuko dut. Bale? Neuk ere bai? Mil esker eta laster arte denoi. Bueno, bertsoa osatzeko berez puntuen datu basea badauka, orduan egiten duguna da, silabak kontatu eta bilatu oin horiek dauzkaten esaldiak. Bai? Gero, saiatzen da, dauzkan aukera horien artean, koherentzia handien daukaten puntuak aukeratzen. Bai? Hori da, utxunerik handiena, ikusten duzue, koherentzia handirik ez daukala bersoak, hori bai, puntuak zuzenak dira, errimaz zuzenak dira, baina gertatzen bali mazaio, kasu honetan gertatu zaion bezala, frankorekin ez daukala horrelako oina daukan punturikan, esaldia puntua betetzeko erabiltzen du tralalalara. Bai? Bueno, hori da, orain gehien lantzen ari geran zatia, nolabait bertsoak semantika handiagoa eduki dezan. Bai? Bueno, nao, mila esker zuri, hau zan guztia nahiko txukun portatu zera, Bueno, mila esker dan hori, honekin bukatzen dugu.